Apa, Ibai Azaganaz, Mungiko EH Bilduko kide eta zinegotzie. Joan dan urtarrilaren 29-en, 2021ko lehenengo osoko bilkura eduki gendun. Gai orden laburre izen zan oingoan, bestelako gai batzuk batzordeetan eztabaidatzeko edo mahaigaineratzeko aukera eduki dugu, eta osoko bilkuraren parte erabakitzailean egia esan puntu bakarra eduki gendun. Puntu hori hain zuzen be, udal langileen soldata igoera zan, urteko igoera salariala finkatzea tokatzen zan, eta kasu honetan 0,9koa izango da. Erabaki honek udal plantillako langilei baino ez dutzi eragiten, eta ordezkari politikoen ordainsariek aurten ez dira ikutuko. Eskari eta galderen puntuen, EH Bildutik aprobetxatu gendun gogora ekarteko zelan lehen esan dugun urtarrilaren 29en izen zala osoko bilkura, zelan egun horretan, oin 19 urte, hau da, 1902ko urtarrilaren 29en, jaio zan Julia Claudia Gabilondo Arruzazabala idazlea Mungiako Trobika kalean. Julia, lauaz eta baino 3 urte nagusiagoa zan, baina esan aldugu belaunaldi bardinekoak zirela, eta jakin badakigu herrikideak izateaz gain ezagutu egiten zirela eta lagunek zirela. Eta haren moduen besteak beste abertzalea, euskaltzalea eta idazle fine zan. Izen bere, 30. hamarkadan literatur sariren bat jasotakoa izen zan, eta gerra betean Eguna izeneko egunkarien be sarri idatzi zeuzen artikuluek maite ez izena erabiliz. Hain zuzen be gerra salata, Julia eta bere familiek Mungiatik alde inbar izen zerean, lehengo Lazkaora, handik Beasainera eta azkenean Donostire. Eta hantxe hil zan Donostin, 82 urtegaz, 1984 urtean. Bere jaiotzaren urte hurrenean gogora ekarteaz gain, Lauazetagaz honetan urte guztietan egindan lana, bere oroimena eta bere figura berreskuratzeko egindan lana eredu hartute, Julia Gabilondogaz be antzera egitea proposatu gendun besteguneko osoko bilkuran. Eta zentzu horretan, besteak beste, Mungiako kale izendegien dagokion lekutsue jartzea proposatu gendun. Mungiako kale izendegie aztertzen badugu, 100 edo 100 gora kale eta plaza izen egongo dire, eta bertan badauz hainbat erreferentzi gizonezko figurenak, Aita Arrupe, Carmelo Etxegarai, Guridi Eresgile, Matxinbera, Lauazeta, eta hainbat, baina aldiz emakumezkoen erreferentziek topatea Sano Gatxa da, izen be uste dugu erreferentzi bakarra Andramarirena dala. Genero ikuspegitik diskriminazio argi baten aurrean gauz, moten dugu ez dauela emakumeri kolako horerik merezi dauenik. Egie da, badirela hainbat urte, diskriminazio horretan sakontzen ez jarraitzeko izen propioak alde batera itxi direla eta lekuen izenak jartzen direla kaleetan. Baina, dauen irudie diskriminatzailea da eta hori ez aldatzeak diskriminazio hori iraunaraztea dakar. Horregaitik, egoera hori orekatzeko emakumeen figurak be kale izendegien eta paisai urbanoan presente egon bar direla uste dugu, eta urte hurren hori aprobetxatuz Julia Gabilondo jarri gendun eredu modure bide hori jorratzen hasteko eta beragaz moduen beste askogaz bardinantzean egiteko. Euskal Herri osoko beste herri eta hiri askotan badekoguz antzeko lanketen eredu ederrak, eta oraintzu Ipar Euskal Herrien be ikusi dugu zelan herritarren parte hartzea eskatu da, hain zuzen be helburu honetarako.